semea ikusten duenak eta harengan sinisten izan dezala
betiko bizia, eta nik iztuko dutura azken egunean, jaunak esana. Liturgiak behin baino gehiagotan, liturgia da Elizaren otoitz publikoa esateko modu. Eta behin baino gehiagotan gure mundu hotako bizitza konparatzen du erromesaldiekin. Garai bateko eta gaur egun ere egiten diren erromesaldiekin. Erromesak historikoki, kristau erromesak, hiru toki eukitzen zituzten batez ere helburua importanteena Jerusalemera joaten ziren, asko bertara Jesus hil eta bizi zen tokia ikustera eta bertan erregutzera. Bigarren importanteena izaten zen Erroman Pedro eta Pablo apostoluak martiri hil eta lurperatu zituzten tokian, eta hirugarrena izaten zen eta da Konpostela, Santiago apostoluaren gorpua bertan lurperatua dagoelako. Eta erromes handietan jendea abiatzen zen, eta bidean ibiltzen zen denbora luzean beren helmugara jatu arte. Batzuk lehenago abiatzen ziren, beste batzuk denbora gehiago behar izaten zuten, baina azken finean bere helburua hoxe zen. Jerusalemera ailetzea, Erromara ailetzea, edo Santiago Konpostelakora ailetzea. Eta liturgiak askotan gure bizia horrekin konparatzen du, erromesaldiekin. Gu ere jaiotzen gara mundu dudan, eta badegu helmuga bat, ez mundu dutako Jerusalem, baizik eta zeruko Jerusalem. Hoxe da gure helburua mundu honetan. Badakigu lehen edo beranduago bukatuko dela gure mundu dutako ibilgailea, eta horregatik ere ez dugu ahaztu behar errealitate hori. Jesusek nahi du ez dezagula errealitate hori kontutan hartu pinturez, ikaraz edo angustiaz, baizik eta itxaropenez eta konfiantzaz har dezagula. Berak erakutsi digu jainkoak zenbateraino maite gaituen, jainkoa zenbateraino den erronkisua, jainkoaren borondatea dela denoi betiereko zoriontasuna ematea. Horregatik, nahiz eta heriotza beti gogorra izan, mingarria izan separazioa delako, ez dugu ahaztu behar Jesusen nahi duela sinistunaren bihotzaren barrenean, txikieran, itxaropena ez da bila sekulan galdu. Momenturik gogorrenetan ere eukidezatula itxaropen sakon hori, jagoikoak eginak erala. Ez gerala kasualitate hutsez sortuak, jagoikoaren gandik datozela eta harengana goazela. Eta jagoiko horrek bihotzetik maite gaituela. Gaurkoan, Arantxa despeditzea tokatu zaigu hemen, bere jaioterrian, Agerren jaioa eta gero Iturgaitzen bizitutakoa. Dela urtebete Luisito despeditzen ari ginen, hemen ere bere herrian, eta gure esperantza, gure fedea, biak hangoian elkartuko direla. Gure horretikan, joan dire guztiekin batera. Arantxa aspaldi ezagutzeko horrek izan duen, eta baina hiru edo lau aste despeditzeko ere izan ginen. Santiago edo ginen, baina batera berarekin hantxe. Harrera bikain egin zigun, bera zen bezalakoa, eta bakoitzak gure bihotzean gorde behar ditugu berarekin izan ditugun momentu ederrak. Berak egin dituen favore guztiak, egin dituenak guztiak, bere izaera horiekenak bihotzean gordez maite
berari, jagoikoari, familiari ere lagunduz, une samin hauetan, eta jagoikoari esperantzaz, konfiantzaz erregutuz, gure senide aratxa, goiko zeruetan ardezala, berak handi gure alde egin dezala.
zeuden eta edan guztiok hau ere odolaren kanizo bat da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barakatzeko isuriko dena, egizkure hau nire horretan. Amen.
Jaun bakea zuekin Eta zure espirituare. eta eskuin eman duzue bakea. Jango ikuaren ditotxa, una hemen jango ikuaren ditotxa, hori munduko bekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren ditua.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean etorri guztioi familiari une samin hauetan laguntzera, Arantxa gure senideari azken agurra egitera eta Jakoikoari haren animaren alde berritzera. Datorren larunbatean ere, arratsaldeko 6etan, hemen berriz ere gogoan hartuko dugu bereziki Arantxa. Eta orain bukatu aurretik eta kanposantu aldera abiatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun. Ireki